Vale. Eta domusa teknik hori, zehazki, mendila azterketa da, ez da? Bai, bueno, domusa teknik 40.000 lasterketa, izenak esate jo bezala, 40.000. Eta 1.000 bat, terrestre o marino? Bueno, kilometro eta erdi. Kilometro eta 1,6, vale, lurrekua. Beste uste bat eta 8 dala. Bai, hau bat 1,6 uste. 1,6. 75 kilometro pasada. Vale. Eta orduan, bai, prestatuta, benbiar da egiteko, ez da? Bai, ibili gabe ezin da erten. Ibili gabe gaizki. Vale, eta noiz itea lasterketa hori? Hau, maiatzan, aurten tokakoa, maiatzak 10. Vale, orduan ja, ez zeate pretemporada bezala eta prestatzen, da ja, esan dezulta, otzailan ja desenteko dituzuela, eta gero maiatza arte, tarte hori ze? Bai, norbera hori banakako entrenamentuek. Vale, bikain. Eta noiz hasi zate, aurten, oi ere bai hasi sinaten lehenuo? Bai, aurten ja, bigarrena. Bigarren urtia, bikain. Domusa teknikeko lasterketa, esan dezu, 40.000koa izateala, baina aurten bakazu txikila ere bai, ez da? Bai, aurrengo ediziotik endeu baitare, bueno, txikile deitze jo, 15.000. Txikila batzuntako. Bai, 26 kilometro diela. 26 kilometro, bale. Bai. Eta, ze... Espero da, jende gehiago apuntatzea txikila no ondia baino, gaina badakit laizterri txiko dala apuntatzeko sasoia, ez da? Guain, gaur bihar roetzi, ez dakit noiz dan? Bai, azaroak 13 jarriko deu. Aurten berrikuntza bezala lehengo irikiko da emakumientzako reserbautako izen emate bat, 150 dorsal. Vale. Azkenean hori, eta ja ostegurin izango da dorsal orokorrak edo denontzako irikilek diena. Domusa teknik 40.000, Azpeitiko plazatik gertetzen da 8etan, eta abilatzen da Arauntza, Beizama, Errezi aldera, eta gero Murumendi 7, eta Izarraitzetik enbueltan Azpeitira. Eharra buelta, Bai, buelta politia. Izarraitzetik begira jartzen zeanien, ikusten dezu, borobilka den. Bai. Izarra gaina tontorre eharra da hori, Bueno, erlo aiotzea, izarraitzeko erlo tontorrea, o? Xoxotera. Xoxotea, vale.